Nola izaten dira normalean printzesak? Horrela, ni bezala baietz. Begira, nire aizpak beti eramaten ditu soineko arrosak eta estuak horrela. Beti ibiltzen da ia arnasa hartu ezinik eta horrelako takoiak eramaten ditu. Eta takoiak jartzen dituenean ate bat dirudi horrela. Ezin du ia ibili. Niri ez zait batera gustatzen takoiak jartzea eta soineko luzeak, manik nahiago dut joan horrela eroso txandalarekin edo zapatillekin zuek bezala. Baina ni printzesa kontalaria naiz, badakizue zergatik. Asko gustatzen zaizkidalako abenturak bizitzea. Eta zuek? Baita ere, gustoko duzue adibidez mendira joatea? Niri bai. Bai, edo hondartzara joatea? Baietz? Edo zer gehiago adibidez jolastea? Gustoko duzue jolastea? Bai. Hori Frantziara joatea, oporretara, baita irakurtzea. Nori gustatzen zaio irakurtzea? Hala, askori. Niri ere asko gustatzen zait irakurtzea. Edo dantzatzea, adibidez, asko gustatzen zait ere. Bueno, zuri beste gauza batzuk. Hala, futbolean jolastea, hala, pilotan, hala... Edo zer gauzara. Niri ere gauza asko egitea gustatzen zait, eta beti ibiltzen naiz herri batetik bestera, istorio asko jasotzen, eta gero zuek bezalako umei kontatzen. Horregatik printzesa kontalaria naiz. Orain bai, ez? Bueno, bani printzesa bezala, ere. Badakizuen non bizi diren printzesak? Gazteluan. Hori da, gaztelu batean. Ni ere gaztelu batean bizi naiz. Gaztelu handi batean, arrizkoa, bere antortxekin, eta normalean atean beti vigilatzen egoten da soldadu bat. Soldadu bat horrela. Eta txakur bat horrela. Bai. Orduan hau, kontatuko dizkizuet soldaduaren eta txakurraren ipuinak. Bai, zeren oso historia interesgarriak dira, Baina horretarako zuen laguntza behar dut. Lagunduko ditazue ipuinak kontatzen bai ala ez? Ui, nola? Nahi ez duenak ez laguntzea, baina besteok lagunduko ditazue. Eta nengo ditugu jolasak, eta badakizue oiukatzen zuek? Bai. Bueno, horretarako lehenbizi beroketa bat egin behar dugu. Beraz, jarri zutik, hor zuen tokian. Eta, ipuinak entzuteko, noski, belarriak berotu behar ditugu, bai? Orduan, belarri bat hartuko dugu horrela, eta esango duzue, niki. Ez dut entzuten, ea? Niki. Oso, ongi beste belarria. Niki. Oso, ongi eta lehen bi belarria. Niki. Oso, ongi belarriak bero daude. Orain mingaina berotu behar dugu. Orduan ari bezazue denok horrela. Ozein txusiak. Ea? Eta orain horrela. Zuen nire burlarik ez, Oso ongi. Eta orain lurrean eseritan nik bezala egin behar duzu, horrela, begira, Horrela, lehenbizi horrela. Oso ongi. Horrela.
soldadutxoarena kontatuko dizuet. Begira, soldadutxo hau, egunero gazteluan lan egin baino lehen gerran egiten zuen lan. Eta egunero gerrara joaten zen eta itzultzen zen. Eta lehen oso pobrea zen. Hain pobrea zen, bakarrik danbor txiki bat zeukala. Horrela, danbor txiki bat. Eta danborrak egiten zuen, porbon, pop, pop, porbon, pop, pop. Baina bera, pobrea izan arren, oso pozik bizi zen, eta egunero pozik itzultzen zen bere etxera danborra jotzen. Zuek ere danborra jo dezakezuen irekin horra. Porbon, pop, pop, porbon, pop, pop, zuek, porbon, pop, pop, porbon, pop, pop. Eta egunero pozik itzultzen zela. Egun batean, amonatxo batekin elkartu zen. Kaixo, soldadutxo, emango alzenidake mesedez txampon bat? Eta soldaduak, sentitzen dut amonatxo baina nik ez daukat txamponik. Nola ez? Ziur hortik txamponen bat izanen duzula. Ez, benetan, nik ez daukat txamponik. Gaur goizean ogia eroskera joan naiz, baina txamponik ez dut aurkitu. Begiratu ongi poltsikoetan, begiratu ongi. Eta soldadutxoak begiratu zuen. Txanoaren azpian, poltsiko guztietan, ipurdian, belarrietan, baina txamponik ez. Begiratu ongi! Ea, begiratuko dut. Eta bapatean aurkitu zuen. Zer zegoen? Txampon bat. Eta orduan soldadutxoak esan zion, bueno, amonatxo, nik ez nekien hemen txamponik zegoela, baina Tori, zuretzat, zuk nik baino gehiago behar duzu. Ai, eskerrik asko, soldadutxo, ai, ze jatorra, ze jatorra. Baina nik ere, opari bat egin nahi dizut. Nola, opari bat niretzat? Bai. Sorginkeria bat egingo dut. Zure danborra magikoa bilakatuko dut. Nola, nire danborra magikoa? Bai. Ikusiko duzu, danborra jotzen duzun bakoitzean, inguruan dauden guztiak dantzan hasiko dira. Ara, asko gustatzen zait sorginkeria hori. Bueno, ea, Tori danborra eta sorgindu ezazu. Eta orduan, amonatxoak egin zuen. Txas! Eta berriro, txas! Tori, zure danborra sorgindua. Bueno, eskerrik asko amonatxo eta agur. Bai, agur. Eta amonatxoak alde egin zuen. Orduan gure danborindariak bidetik jarraitzen zuen. Porbon, pop. Eta bapatean, 3 lapur agertu ziren. Poltsa, ala bizia! Bueno, nahi baduzue nire poltsa emango dizut, baina ez duzue dirurik aurkituko. Nola ez? Ea, non gordaitzen duzu dirua? Bueno, egun batean txanoaren barruan gorde nuen, baina ez dut uste hori egotea. Begiratu jozue txanoaren barruan. Txanoa hartu zioten? Baina dirurik ez. Eta danborindariak. Bueno, egun batean ere belarri zuloetan gorde nuen dirua. Baina ez dut uste hori egotea. Belarri zuloetan? Guazen begiratzera. Behatzak sartu zizkioten belarri zuloetan? Baina dirurik ez. Bueno, egun batean ere sudur zuloan gorde nuen dirua, baina ez dut uste hori egotea. Sudur zuloan? Guazen begiratzera.
dantzen hasi ziren. Eta dantzan eta, ezin dugu gehiago dantzatu, gelditu da morra. Eta danbolindaria, ez dantzatu, porobon, pon, eta hiru lapurra, ezin dugula gehiago, eta lurrean lehertuta bukatu zuten. Orduan, danbolindariak zer egin zuen? Korrika alde egin zuen, eta hiru lapurrak lurrean geratu ziren. Orduan, bere danbor magikoarekin bidetik zijoala, noizen behin kolpetxo bat ematen zion. Eta basoan zegoela, ere, basoko animalitxoak ateratzen ziren. Ze animalitxo egoten dira basoan, baldakizue? Otxoak, hor zein adibidez. Untxiak, basajau, ze animali gehiago utxintxak. Orduan, gure soldadutxoak kolpetxo bat jotzen zion danborrari, eta animalitxoak ateratzen ziren untxiak, dantzara, eta utxintxak, baita otxoak, baita hartzak, ateratzen ziren bere eskutalekuetatik danborra entzutean. Orduan, hortik zijoala, bazen eizaren garaia. Badakizue zer den eiza? Eiztariak ibiltzen direla eskopetarekin txoriei tiro egiten. Bai? Bazen eizaren garaia. Eta bapatean, gure danbolindariak ikusi zuen eiztaria txori bati tiro egin behar ziola, horrela. Eta orduan zer egin zuen? Zer egin zuen? Zer egin zuen danbolindariak? Porobon, pon. Eta orduan eiztariak eskopeta bota zuen eta dantzan ari zen. Jepa! Eta gure danbolindariak esan zion, aizu, ez zaitu gehiago eizan ikusi nahi, utzi bakean txoriei. Eta alde egin zuen. Eta hortik zijoala gertu zen baserri batean. Eta baserrian badakizuen beste animalik mota batzuk egoten direla, bai ala ez? Behiak, zin gehiago? Txerriak, olioak, baina beste animali bat zegoen, belarri luzeak dituena. Zein? Astoa! Hori da, hor zegoen astoa. Eta bertan zegoen baserriko gizona. Eta makil batekin jotzen ari zion astoari. Jepa, astoa erikatua, jepa! Eta noski, hori oso gaizki dago, bai ala ez. Animaliei ez zaie jodea. Eta orduan gure danbolindariari oso gaizki iruditu zitzaiola zer egin zuen. Porobon. Orduan baserritarrak makila bota zuen, dantzan hasi zen, eta astoak alde egitea lortu zuen. Noski, hainbeste gauza gaizto ikusten zituen denbora guztien danborra jo behar zuela. Eta gaur egun, oraindik, ez da bere etxera iritsi. Hainbeste gaiztakeri eta hainbeste injustizia ikusi ditu bidetik, etengabe aritu behar izan duela danborra jotzen. Eta hala bazan edo ez bazan, eta atera dadila, Iruñako plazan. Oso, horren jolas txiki bat egingo dugu, bai? Nahi duzue, bai ala ez? Bai, bajar zaitezte zutik, eta denon artean egingo dugu borobil bat, bai? Horrela, etorri honera, hartu eskuetatik, borobil lagundu bat egingo dugu, bai? Etorri oso ongi. Hori egin handia borobila, zuek ere, etorri nahi baduzue. Bai, itxi borobila jarri. Horrela, oso ongi, eskuak askatu, bai? Eta orain, orkestra bat osatuko dugu. Badakizue zer den orkestra bat? Bai ala ez? Ez? Bai, zer da? Zer da orkestra bat? Musikari asko eta instrumentu asko dauden, musika talde bat, bai? Eta zuek jotzen alduzue.
baduzue instrumenturen bat? Ni bat. Zein? Klasikoa. Bai, zein? Txirula, gitarra, zein gehiago? Zein? Ukelelea, eski instrumentu pila bat daude, zein gehiago? Zuk zein? Pianoa, zein gehiago? Danborra, noski, guk ere orain orkestra bat osatuko dugu, bai? Lehenbizi nola egingo dugun azalduko dut, eta gero musikarekin denok batera egingo dugu. Lehenbiziko instrumentua zein izango da? Zein izan da gure ipuineko instrumentu protagonista? Danborra, oso ongi. Begira, egingo dugu horrela, tokian, danborraren makilak hartu, hau musikarekin egingo dugu, bai? Eta egingo duzue, porobon, pom, pom. Porobon, pom, pom. Aurrera joango gara, eta hemendik esango dut, oiu! Eta fuerte jokatu bat duzue, porobon, pom, pom. Porobon, pom, pom. Atzera eta beste instrumentu bat hartuko dugu, bai nik esan dakoa. Bueno, orain bat musikarekin. Egingo dugu. Zera. Hartu danborraren makian eta pom, pom. Porobon, pom, pom. Aurrera, porobon, pom, pom. Porobon, pom, pom. Oiu, porobon, pom, pom. Porobon, pom, pom. Porobon, pom, pom. Porobon, pom, pom. Atzera. Eta orain hartuko dugu gitarra, bai? Eta horrela egiten du. Trantararan, tantan. Trantararan, tantan. Zuek ere. Trantararan, tantan. Trantararan, tantan. Oiu! Trantararan, tantan. Trantararan, tantan. Trantararan, tantan. Trantararan, tantan. Atzera. Eta txirula hartuko dugu, baina ezue, oiukatu behar duzue, ez dut ezer entzuten, ez zuek ere. Txirula horrela egiten du. Txiruliruli, txiruliruli, aurrera, txiruliruli, txiruliruli, oiu, txiruliruli, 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 atzera, eta orain hartuko dugu bimolina, bai? Eta bimolinak egiten du. Nigo, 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 nigo. Nigo, nigo, nigo. Nigo, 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 oiu. Nigo, nigo, nigo. Nigo, nigo, nigo. Nigo, nigo, nigo. Nigo, nigo, nigo. Atzera. Eta orain hartuko ditugu txindata. Bai? Txinda, txindata. Txinda, txindata. Txinda, txindata. Txinda, txindata. Oiu. Txinda, txindata. Txinda, txindata. Txinda, txindata. Txinda, txindata. Atzera. Eta orain hartuko dugu trompeta. Tutururu, tutu. Tutururu, tutu. Tutururu, tutu. Tutururu, tutu. Oiu. Tutururu, tutu. Tutururu, tutu. Tutururu, tutu. Tutururu, tutu. Atzera eta azkeneko instrumentua hartuko dugu trikitixa. Eta dugu triki, triki, triki. Triki, triki, triki. Triki, triki, triki. Triki, triki, triki. Oiu. Triki, triki, triki. Triki, triki, triki. Triki, triki, triki. Triki, triki, triki. Eta txarra! Aizue, oso ongi egiten duzue orkestra, Musikari onak ditugu hemen. Bai ala ez? Musika gustoko duzue? Bai, nik ere asko. Eta gogoratzen duzue zein zen beste ipuina? Txakurrarena, bai. Eta zuek badukazue txakurrik norbaitek? Ez? Batzuk bai. Bai. Eta txakurrik zer egiten dute? Zaunka, baiet. Zu ez, txakurrek zuk ez, normalean txakurrek egiten dute. Bueno, gure ipuineko txakurra ez zekien zaunkarik egiten. Ez zekien egiten, ez zaunkarik, ez miaurik, ez irrintzirik, ez zekien ezer esaten. Hain bakartia zen, txakurra.
mundu batean bizi zela. Bera txakur bakarra zen. Eta orduan, beste animaliek, bere lagunek, esaten zioten, aizu, txakurtxo, baina zuk zergatik ez duzu zaunkarik egiten. Eta txakurrak esaten zuen, bueno, ez didalako inork erakutsi, baina zertarako egin behar dut zaunka. Eta lagunek esaten zioten, bueno, txakurrek zaunka egiten dute, adibidez, katu bat pasatzen denean, edo noiz gehiago egiten dute zaunka, zuek bandakizue? Noiz egiten dute zaunka txakurrek? Adibidez, beldurra dutenean, noiz gehiago? Edo, noiz? Haserre daudenean, baita ere etxe bat zaintzen daudenean eta norbait sartzen denean, adibidez lapurtzera. Noiz gehiago? Ilargi beteari ere, otsoek bezala ere zaunka egiten dute txakurrek, noiz? Olatuei, baita batzuk txirrindulei ere, edo norbait korrika pasatzen denean ere batzuetan zaunka egiten dute, baietz. Bueno, txakurrerek ez zekien zaunkarik egiten. Eta orduan bere lagun, beste animaliek esaten zioten, aizu, zure kasua oso bitxia da. Egunen batean, egunkarian agertuko zara, edo telebistan. Baina txakurrek ez zuen ulertzen. Orduan, hortik zijoala, paseatzen txakurra. Egun batean, oilar batekin elkartu zen. Oilarra badakizu zein den, ezta? Bai? Bueno, oilarrak orduan esan zion, aizu, txakurtxo! Eta zu, zergatik ez duzu zaunkarik egiten, Eta txakurra, bueno, nik ez dakit zaunkarik egiten. Nola ez ez? Munduan ez dago gauza erresagorik, begiratik nola egiten dudan. Eta orduan oilarrak egin zuen. Kikiriki! Kikiriki! Eta txakurrak esan zuen. Aizu, baina hori oso zaila da niretzat. Nola ikasiko dut hori egiten? Oso erresa da, begira, kopiatu nik egiten dudana. Eta orduan, horrela jarri zen, eta orain zuek kopiatuko didazue, bai? Horrela, begira. Errepikatu nik esaten dudana. Kiki! Kiki! Kiki, kiki! Kiki, kiki, kiki! Oso ongi, baina orain ozenkiago, fuerte egin behar duzue. Kiki! Lasai! Ez da ezer gertatzen, Ozenkiago, Kiki! Aizue! Lasai, nola jokatzen duzue? Ozenkiago, Kiki! Eta orain ozenkiena, Kiki! Aizue! Baina zer gozaldu duzue? Txuletoia edo zer? Zein darra! Bueno, orduan, gure oilarrak txakurrari horrela erakutsi zion. Eta zuek oso ongi egin duzue, baina txakurrari oso gaizki ateratzen zitzaion. Egunero saiatzen zen, mendiaren puntaraino igotzen zen, baina bakarrik ateratzen zitzaion horrela. Ki! Oso itxusia ateratzen zitzaion, zuei askoz ere politago. Baina gure txakurra egunero ahaleginak egiten zituen. Egunero mendiaren puntaraino igotzen zen, eta egunero ariketak egiten zituen. Azkenean, egun batean lortu zuen polit-polita egitea. Kikiriki! Kikiriki! Eta hain ongi egin zuen, hortik zebilela azeria. Azeria badakizue zer jaten duen, ezta? Oilarrak eta oiloak. Hori da, oiloak eta oilarra jaten dituzte azeriak. Orduan azeria oilarra zela pentsatuta esan zuen. Badator azeria, joango naiz kaixo esatera. Eta orduan azeria mendiaren puntaraino igo zen, korrika, mendiaren puntaraino iritsi zen, eta bapatean nor ikusi zuen hor. Txakur!
txakurra. Eta oiarrak esan zion, aizu, txakurtxo, zer ari zara zu, niri ziria sartu nahi didazu, Eta txakurra, nik zergatik, nik ez dute zer egin. Bai, oiarrarena egin duzu, ni zure gana etor nadin, engainatu nauzu, ziria jodidazu. Benetan, ni ariketa batzuk egitera etorri naiz. Nola, ariketa, ze ariketa, erakutsi ze ariketak ikasi dituzun. Begirari, zaunka egiten ikasten ari naiz, eta begira zeinen ongi egiten dudan. Eta txakurrak orduan egin zuen. Kikiriki! Eta orduan azeriak, horrela. Oso triste eta intriste zijoala. Horrela. Bapatean kukuarekin elkartu zen. Badakizu ez egin den kukua? Txori bat. Kukua. Eta orduan txoritxo honek esan zion. Aizu, txakurtxo! Baina zer duzu zergatik zoden, triste? Eta txakurrak, ez dakidalako zaunkarik egiten. Nola ez dakizula zaunkarik egiten? Hori oso erresa da. Nik txikitatik egiten dut. Begira. Kuku, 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 kuku. Eta txakurrak esan zion, baina hori oso zaila da niretzat, nik ez dakit hori egiten. Eta kukuak esan zuen, begira, errepikatu nik esaten dudana, bai? Kuku, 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 kuku. Eta esan zion, horrela baina hori egingo dugu, ahots fin-finarekin horrela. Kuku, kuku. Ze polita. Horrela. Kuku, kuku. Ai, ze polita. Kuku, kuku, kuku. Ai. Kuku, kuku, kuku. Ai, mama. Ze polita. Bueno, horrela ere kukua gure txakurrari erakutsi zion. Eta txakurra egunero berriz ere mendiaren puntaraino egotzen zen. Eta saiatzen zen, aleginak egiten zituen, baina bakarrik ateratzen zitzaion. Eta berriro, mendiaren puntaraino eta oso itxusia. Eta berriro saiatzen zen eta oso itxusia. Eta berriro, beste mendiaren puntaraino eta oso itxusia ateratzen zitzaion, zuei oso ongi atera zaizue. Eta orduan, egun batean, azkenik, hainbeste ariketa eginik, lortu zuen ongi egitea. Mendiaren puntan jarri zen, eta egin zuen, kuku, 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 kuku. Baina, kasualitatez, hortik zebilen, gogoratzen duzue lehenko ipuineko eiztaria? Bai, txorriak eizatzen zituena? Bueno, mendia eiztariz beteta zegoen. Eta orduan, gure txakurrak kukuarena egin zuenez, kuku, kuku, kuku. Eiztariak txori bat zela uste zuenez, zer egin zuen? Pum! Nola? Pum! Tiro egin zuen. Baina gure txakurra oso azkarra zen eta orduan korrika ziztu bizian atera zen. Eta pentsatu zuen, aizu, eiztari hauek erotuta daude. Edo zer gauza entzuterakoan tiro egiten diote, edo zer gauzari. Eta orduan alde egin zuen. Eta txakurra bapatean
belarrak sendatuko. Nola sendatuko? Gaixorik zaude ala? Bai, gaixorik nago, ez dakit zaunkarik egiten. Oh, nola ez dakizula zaunkarik egiten? Munduan ez dago gauza erresagorik. Begira nik nola egiten dudan. Eta txapurrak esan zion. Sentitzen dut, baina nik egiten ikasi behar. Nik zaunka egiten ikasi behar dut. Bueno, eta zergatik ezin duzu nire hizkuntza ikasi. Eta duan txapurrak esan zuen. Ideia bat! Zein ideia? Oraintxe bertan izan dudana. Badakit, animali guztien hizkuntzak ikasiko ditut eta zirkoan lan egingo dut. Oh, ze ideia ona! Baina lehenbizi nire hizkuntza ikasi behar duzu. Horrela egiten da, errepikatu. Eta orduan, gure txakurrak horrela egin zuen. Mundu osotik zehatzi aritu zen animali guztien hizkuntzak ikasiz. Eta zirkoan lan egin zuen. Egun batean zirkoan zegoela, bandak izuen norekin elkartu zen. Beste? Hori da, beste txapur batekin elkartu zen, eta txapur honek behingoz erakutsi zion zaunka egiten. Eta ala bazan edo ez bazan, eta atera dadila, Irunako plazan. oso egin. Oran, bukatzeko beste jolas txiki bat egingo dugu, bai? Badakizue zuek animaliena egiten. Bai? Bueno, ja zaitezte zutik, hemendik arituko gara, bai? Begira, nik, lehenbizia azalduko dut. Musika jarriko dut, eta nik esango dizuet. Orain izango zarete dena txakurrak, adibidez. Eta denak ibiliko zarete hemendik txakurrak bezala. Nahi duzuen bezala, bai? Txakurren moduan, eta orduan musika gelditzen denean, joan behar zarete korrika, kristal ukitzera edo paretara, bai? Edo hemen, horrela. Eta orduan beste animali bat esango dut, bai? Ulertuta? Bueno, denak hemendik jartzaitezte hemendik, eta hasteko noski denak txakurrak izango gara. Beraz, denak txakurrak bezala. Dena, hemendik. Txakurra. Eta korrika, kristalera
animali bat? Zuen gustokoa den bat? Zuek ere esan dezakezue animali bat, Untxia. Untxia! Ema, denak untxiak bezala. Edo igeri lekura,